Marea Urdinak gaur egun elkarte bezala esango nuke behar berdinei erantzuten jarraitzen deula. Behar batzuk asetu ditugu, kirolan, kalitate hobegoa lortzen ari gara, hezkuntzan, baina alare esparru horietan jarraitu behar dira gauzak egiten. Eta nik usten dut jarraitzen dugula esparru berdinean lan egiten. Inklusio duten pertsonek egunerokotasunean beste pertsona guztiak bezala nahi dutena eta beraien zaletasunetatik irtetzen zaien guztietan parte hartzeko aukera izateko. Eta hori esparru guztietan lan egitean jarraitza suposatzeu. Marea Urdina da aniztasun funtzionala daukeben familixek osatzeben elkartie. Aniztasun mota oro daude. Daude sensorialak, kognitiboak, funtzionalak eta gaixotasun arraroak ere baita. Bai. Urola baiaran gaude, askoitia aspeitiz ez du hortxe lan egiten du lan gehiena. Urretxu, Zumarra baita, daude familiak urretxu Zumarragakuk. Gure elkartiek inklusioaren alde ingo ikeulan eta aniztasun funtzionala dakeben pertsonen alde. Askotan kostatu egiten zaigula aniztasun funtzionala dugunei parte hartzea beste guztiok parte hartzen duten gauzetan, nire kasuan ere semi dauke aniztasun funtzionala, hainbat esparruetan lortu dela normaltasunez biltzeko eskubide eukitzie eta gai izatie, eta beste alde batetik pentsatzea hor daula herrile, hor daudela pertsonak aniztasun funtzionala ez dakebenak, eta hortxe daudela prest guri bide irikitzeko eta laguntzeko. Niretzako Marea Urdina azkenin izen da leku bat nun nire antzekuzakeben beste batzukin juntago alizen dut, eta azkenin da lagun talde bat ezela, beste familia bat ezela.